Kaixo, honetan soinu artxibo bat grabatu dugu Audacity erabiliz eta gero MP3 bezala gordeko dugu. Ez dugu gehiegi konplikatuko, horregatik aholkatzen dizuet grabaketa bat egin nahi izan ezkero dena jarraian egiteko. Horrela ez dugu aldaketarik edo editatu beharrik izango. Dena den Audacityren tripetan murgildu eta bizka saltzeatu nahi baldin baduzue, manualtxo bat ere utziko duzue. Eta azkenik gogoratu, lame hori jadanik konfiguratuta daukaguela, beraz ez dugu bilatu behar izango. Bueno, irekiko dugu Audacity, egingo dugu klik hemen eta gero zertxo bait esango dut. Kaixo. Hau da, frogatxo bat ikusteko Audacity funtzionatzen duela. Eta gero, hau MP3 bezala gorde eta gero, iBoxera igoko dugu, eta azkenik txertatuko dugu gure blogean. Oso ondo. Bueno, ja, irakurri dut zatitxo bat, hemen daukagu gure soinu artxiboa. Bueno, Kaixo, ondo dago grabatuta, bat ikusteko. ez dugu dena berriz entzungo. Eta orain, gordetzerako orduan, lehen esan dugu bezala. Artxibo, egingo dugu exportar como MP3, eta esango dugu nun gorde. Kasu honetan ere maigainean egingo dugu, eta izena jarriko dugu. Lehen froga, adibidez. Eta gorde egingo dugu. Esango diogu baita ere MP3 bezala gordetzeko eta gorde. Honi leihoa saltzen denean aceptar eta segundu batzuetan ja gure artxiboa mahai gainean dago. Mila esker.